gealas de la pública. Eta harro gaudez, gealako inor baino. Matrikula garaia da, gu Euskal Eskola Publikora goaz. Hola familia, kaixo, ze moduz, geu bai Euskal Eskola Publiko baten alde gauz, anitza eta euskalduna galako. Bai, denona eta denontzat egina, beraz, gora Euskal Eskola Publikoa. Hau pai, agur. Gure herriaren neurriko nortasuna eta konpromisoa dituelako, nik ere Euskal Eskola Publikoa. Gurea delako, denona delako, anitza delako, elkartasuna lantzen delako, berdintasuna lantzen delako, euskararen alde sekulako lana egiten duelako. Ni oso harro nago eskola publikoan ikasi izanaz, eta oso harro nago nire semeek ere eskola publikoan ikasten dutelako. Animatzen zaituztet ze uste dut denontzat, gizarte osoarentzat, oso garrantzitsua den zerbait dela. Kaixo, Iban Zaldua naiz eta Euskal Eskola Publikoan matrikulatzeko aldarria egin nahi nuke. Eskola publikoak berak bakarrik gizarte berdintasuna ekarriko ez duen arren, ezinbestekoa delako berdintasunaren bide horretan joateko. Horregatik, eta beste arrazoi askorengatik, 26-27 ikasturtean ere, matrikulatu zure seme-alabak Euskal Eskola Publikoan. Segregaziorik eta aitzakiarik gabeko hezkuntza euskaldun eta publiko bat behar dugulako aurrera Euskal Eskola Publikoa. Egin bat eta zatozu ere gurera. Olatz Salvador naiz eta gaurkoan Euskal Eskola Publikoaren aldeko aldarri hau egin nahi nuke. Alde batetik, ni Euskal Eskola Publikoan hezitako ikaslea naizelako, eta beste alde batetik publikoaren defendatzaile sutsua, beraz alde guztietatik dauzkat motiboak soberan Euskal Eskola Publikoa defendatu eta bertan matrikulatu zaiteztena zuek zuen seme-alabak matrikula ditzazuen gomendatzeko. Hurbileko eskola delako, gure auzo eta herrietakoa, herritik herrirako, denona eta euskalduna. Eskubide denen jabe, denak denen pare, berdintasuna zoruta zutabe, baldintza material berberak denontzat baldintza gabe, berdin kolore genero sinismen iritzi edo abizen, ezin du izan ume bat behar ez danak abitzen, altxorran parte bat dagokiota ez dauka nahi ezer, zenbat euskaldun publika esker. Eman izena Euskal Eskola Publikoan. Eskuduntzadunan gana dijoa, ez utzi erdizka eta bete behingoz lapikoa, etorkizuna data Euskal Eskola Publikoa.